Confebask patronalaren aurrean daude eta Nafarroan zen patronalaren aurrean sektore feminizatutako hainbat langile, garbitzaileak, merkataritzako langileak, zaintzaileak, sukaldariak. Pandemian ezinbestekoak izan garenak, baina gure soldatak 1400-tik bera daudenak. Soy empleada de una residencia, pese a tener jornada completa y trabajar a tres turnos, mi salario es de 960 euros. Trabajo en la fábrica Volkswagen para una subcontrata y no llego a 1200 euros al mes. Mi salario es de 1062 euros al mes. Totalean eta intzinatasunarekin 1153 euro kobratzen ditugu. Eta gaur hoize eskatzea etorri gara, 1400 euroko gutxieneko soldata. Zeren dirua badago, gaur hemen enpresaburu ezberdinen soldatak biztadatu nahi izan ditugu. Sánchez Galanek, Iberdolako lehendakariak, adineko goitzetako 660 langilek bezain beste kobratzen du. Sánchez Galanek, 789 garbitzailek bezain beste kobratzen du. Beraz, aberastasuna modu justo batean banatzea eskatzen ari gara. Gure lanak aitortu eta duintzeaz. Patronalak zor badauka emakume langileekin, zor patriarkala. Bi aldiz aberasten delako gure kontura. Gure enplegu prekarizatuekin eta etxean doainik egiten ditugun lanekin. 1400 euro Euskal Herriko soldataren batazbesteko 160% da. 1400 eskatzea zilegiden gutxienekoa da. Horregatik gaur jarraian, Confebasken eta Nafarroan zenen enplegu duinerako proposamen bat aurkeztuko dugu, non 1400 euroko gutxieneko soldata eskatzarekin batera, bestelako neurri batzuk proposatzen ditugu, esaterako gehienezko jornada mugatzea, soldata arrakalarekin bukatzea edo jardunaldi partzialak mugatzea.